Aizterrazuko historia, kantuz kontatzen jarria, nola gertatzen dote zen hemengo erromeria. Hemengo erromeria, Aizterrazuko historia. Igande arratsaldetan, jota sudantzen benetan, zapatak urratu arte, babagalantak oinetan, igande arratsaldetan. Hemengo apustularia, iriak eta aria, mingaina dantzatze hutsak, zer nolako izerdia, hemengo apustularia. Piperbinak eindo pina, kuberri batzuk edanda, askotan zopa egina, 600 euro fina. Neska laguntzatik gira, gezurrak esaten zira, parranda galantaketa, igual lanera segiran.